Ekaizenterrek ez dau jarrera argi bat hartu lan harremanetan zabaldu den kontestu berriaren aurrean, enpresa mailan edo sektore mailako negoziazioaren aurrean. Hor faktore oso diferenteak eta aldagai oso diferenteak egon daitezke baloratzeko zer da hobe eta zer da txarrago kontestu bakoitzean. Hori bai, lantzen ari garen proiektuan lan harremanak eta garapen ekonomikoa lotzeko orduan, argi ikusten dugu, enpresa mailako negoziazioa, enpresa mailako lan harremanak aukera bereziak eskaintzen dituztela aipatzen dugun aldetik. Arrazoi diferente gauz horretarako, hainbestetan aipatu ditugunak. Batez be, enpresa mailan, eta uste da ziurazki importantean, enpresa mailan langileek, sekzio sindikalek, sindikatuek, duten informazioa bilakaera ekonomikoari buruz askoz handiago dela. Horren ondorioz, lan harremanetan aldagai hauek txertatzeko dauden aukera objektiboak askoz handiagoak dire. Eta hori dana kontutan hartu, ziur asko lan harremanen kontestu berrian sindikatuek, erakunde sindikalek, kontutan hartu behar dabe, oso kontutan hartu behar dabe variable hau euren estrategian txertatzeko. Euren lanaren eraginkortasunen aldetik, afiliazioa sendotxaren aldetik, langileen artean duten presentziaren aldetik, kontestu berri honetan, inoiz baino importanteago izan daitekelako, gai izatia, enpresaren gestioaren bilakaeran eragiteko gai izatia. Edo behintzat, langileek argi ukitzea, arlo horretan dauden beharrei aurre egiteko gai dela sindikatua. Argi dago, ikuspegi horretatik, sesio sindikalek autonomia handia beharko dutela. Batez be, sektore mailako negoziazioak edo lurralde mailako negoziazioak eta lan harremanak indartsuenak direnean, enpresa mailan gai batzuk edo beste batzuk negoziatzeko dauden esparroak askoz txikiagoak dire, orain askoz handiagoak bihurtzen dire, baina ez bakarrik handiagoak, askoz konplejoagoak. Enpresa bakoitzaren egoera oso diferentea da, eta hor hainbeste gai implikatzen dire, hainbeste aldagai hartu behar da kontutan, zuzenki lotuta guretzat proiektu honetan funtsezkoak diren gaiekin. Hau da, enpresaren bilakaerarekin lotutako aldagaiekin. Alde batetik importantea da, sindikatuen egitura zentralak behar barik ez ahultzea, baina ziur asko dinamika berri honek, testu inguru berri honek, sekzio sindikalak indartzea eta autonomia gehiago emotea eskatzen du.